Kaixo, aste hau, aberatsa izan da adierazle ekonomikoetan. Has gaitezen beraiekin, hau, aste ekonomia da. Zerbitzuetako negozio zifra, serie historikoko batez besteko indize handiena izan zen 2021 batean. Azken hilabeteetako aurrerapen handiak, gorakada hori bultzatu du. Enplegua gainera, 103 hasi zen urtetik urtera. Begista ona adierazle honentzat. Bestalde, Euskal Industriaren negozio zifra, 118 baino gehiago hasi zen 2021 batean. Señale ona. Ekonomiaren ikuspegitik, fakturazioa energiaren sektorean handitu zen bereziki, elektrizitaterik edo gasik gabe. Nork ez du nabaritu adibidez autoaren depositoa betetzean. Turismoa Euskadira itzuli da, eta hori urtarrilean Euskal Hoteletan egindako gaualdietan islatzen da, naiz eta Omikron aldaeragatik murrizketak izan. Batez besteko egonaldia, ez da bi egunera iristen, eta hor hobetzeko tarte handia dago. Hurrengora arte!